Trapuz arraskata teitxu bai, segur gauza asko zeintxu. Piloto zaela, baina bestain ba gauza bai, Dana inbida, bizitzontan, Ixa bat, txibato. Rolau da aldatu bidezula kopiloto zeba da hori. Ez da trebiten ino ez, zeurekin kotxe barru izartzen, no? Rock berbenero. Sonburue, ata nauen. Sombrerue. Tiger Brothers. Tiger Brothers. Kablema moztu jakun da sabien kotxia. Da beria mekanik. Ongi etorri da noi, Galdegazte saioaren 12. denboraldira. Gaurkoen lehenengo saioa dauku eta Arrasate institutukoak ditugu gurekin. Eta gure gonbidatua gaurkoa, Aimar Arriola bengoa. Zuitza txikitik, debageneko zuitza txikitik, datorren kauboia. Zer moduz, Aimar? Ondo. Hementxe, lehenengo programie itxeko desietan. Ondo, Arrasate institutukoak etorri die, baina honeipe Aramaixo ingurutik beba atoz, eta bueno, gaurkoen etorri zara gurera, pilotu ezarelako, kotxekarreretan, da baitxabe, Sindi Berbenaz musika taldeko kidia. Eta bueno, bestain bat kontu bai, Aramaixo nesaun ezara, ez da? Bai, Holanda. Dana dala, apurtxo bat gehitxu hau zentretako ikusentzuliape bai, bideotxo hau erakutzeko, zeu gehitxu hau ezauketako. Kaixo denoi, faltan botatzen induzuen ezta, lasai, hemen da bideopodcast kanperako ahots ezagunena, gonbidatuen sekretuak lau haizetara zabaltzea helburu duena. Eta mila dantzan jartzeko gertu nagoenez, denboraldi berriko lehen atalean dugun gonbidatuari koloreak ateratzen hasiko naiz. 2002an jaio zen mekaniko Aramaioarra dugu gonbidatu, Aimar Arriola bengoa. Txikitatik izan da autozale amorratua eta pasio izan duena ogibide bihurtzea lortu du. Izan ere automozio ikasketak egin zituen Aretxabaletan. Gerora 130 bazaldi inguru dituen Citroen AX bat erosi prestatu eta 2022 geroztik azeleragailuak gogor zapalduta dabil rally sprintean. Pentsa zein bizkor aritu izan den 2022an eta 2023an historikoko mailan txapeldun izan zela, eta 2025an, 25 urte azpikoan junior mailan lortu zuen garaipena. Mailaren bailina herrikidea izan du kopilotu orain artean eta kotxea edukitzeko duen garajean egiten ditu prestaketa guztiak Arriola bengoak. Eskapea eta zarata ateratzea du gustuko, baina hori ez da duen bertute bakarra. Adi, Aramaioko patata tortilla goxoena egiten du eta kosinatzen ona dela jakiteak harritu bazaituzte, oholtza gainean ere dena eta gehiago emateko lotxarik ez du. Sindi Berbenaz taldearekin sua pizteko gai da eta DJ lanetan ere aritzen da Asier del Campo lagunarekin batera. Etxeako moduko mutila esango lukete askok, eta horixe egin dute Arrasateko institutoko ikasleek Galdegazteko epeltasunera ekarri. Banoa isiltzera, errealizatzaile jauna Ugarteburu muturra okertzen ari da eta... Koxinaldeko Manueltxo, segi zalarru, zaindu ondo gure marido migu gustukoena, izar. Ondo etorri kuadrilla zoro honetara, eta Peru, igo volumena bagoaz eta Aimar Arriola bengoa, ongi etorri Galdegaztera. Gustagatzu, bideo Aimar? Bai, politxe da. Aitorra girianok eharrak itxintxu bideuak, trapuz arraskata teitxu bai, zehor gauza asko zeintxu. Piloto zaela, baina bestain ba gauza bai, Bai. Dana inbida, bizitzontan, Rolau da aldatu bidezula kopiloto zeba da hori. Ke ba, ez dakit. Ikusiko, oine paroitxo bat inbiot. Baina ez dakit, aztenaren ikusiko. A ber, zein entoriko dan. Ez da trebiten ino bez, zeurekin kotxe barru izartzen, no? Bai. Lagun pare bat guztetan jaki eta hori. Zer da importantia? Probate, kopilotua esaune izen bida, konfiantzazkoa, ero igual ona izen bida, eta igual ez teko zetan esaune izen, o komplizia hori egon. Esagun ez dut uste, ez? Azkenien bizien hartien konfiantza ditzen bada, bere sinistu inbitez, azkenien ze datorren, urrengo kurri ze kantau bitzun, eta hori, konfiantza hori eukibiozu. Aprotxo bat, ideiaik ez dekunen dago. Subidak, igoerak, autoigoerak die bakarrik. Eta ralixetan laguntziakin beti, edo bakarrik befan zeike. Ez. Ralixetan obligatori da kopiloto bat erutia. Eta gero, subidetan hori. Bakarrik joen bisa, obligatoriamente bai. Eta hori, entrenetan, buruz ikesi biozu zirkuitoa dana, ero bidan rekorri du, eta hori. Zuri ze guztan batzu gehiago, subidak o rari bueltak? Nire, bisek, ez?
bixe gantzerakuak. Velocidad hartzi eta ondo pasetia. Antxe esatezula veloziadia zein da, auki dozu nola istripurik handiena. Ba, ez dut euk istripuik. Ederto. Sustoren batera eukio, baina, bueno, ez istripuk ez, kaleko kotxe zeukino, baina hori. Sustoren bat. Esaten da gainera, bueno, afizio karua dala, ez? Balako kotxe bat prestatu inbida, karrera bakoitzeko edo, bueno, bi karrerako ez dakitzela doien, baina erruberak aldatu inbidiela, holaxe da, karua da, afizioa. Bai, bastante karua da. Patrozina horiek eta eukitzen bozu, ba, samurra hoitzen da, ez? Eta norberak eitzen batzo mekaniko lanak eta norberak eitzen badu, ba, bastante erreixo da, bai. Bestela tailerra erun bibozu, imposible, holako karrera baten ibiltzea. Eta zeu gainera, tailerrien badukotzu eskua, badakitzu, eta zeu konpoketan duzu zeure kotxi, ez da? Bai, nik itxetze dana. Nondik ata duzu kotxia? Zaine erosio? Ba, entera horitzen, lehen herriko aritze errastik horri duten hauen kotxiez salgai hauela, eta ni orduen estu izetan nahi, dualian, baina estu izetan. Eta, bueno, berakin tratu bat egia honitzen, saldu uste nahi, eta, ba, meretzi urtekin erosina, lehenko kotxi. AX bat zan, AX batekin ibiltzera. Bai, Citroen AX bat. Eta oin hori kendu, eta barri bat prestatzeko tan zauzela, ez? Bai. Hori oin saldu inot, Almeriara joan da, eta oin beste txasiz bat muntetan nabil. BMW-a, horrek zedia, atzetik faten dien horrek, ez da? Bai. Peligrosua ba, akaso? Bueno, segun ze eskudokotzun da ze burukin ibiltzezaren, ez? Potentzia gehiago eukiko dau, baina... Zui guztetak atzue, ralixak? Ni jodena beti urte ikusten txikitxotan. Aramaixokua, ez da? Hori honena. Bestetan ez dut ikusten. Bai, aramaixokua guztoko izaten da. Erritxarrontza behintzat, Erritxarrontzat eta kanpoko bentzat bai oso guztoko. Danak izaten dabe zirkuito oso politxe dela eta... Jente asko etorten da. Bai. Berrixe beteten da egunetako bat. Eta itxien irabazteia moruko ikesta hongo ba. Ez, ezazina oso da, ez izan da. Bueno, aurrera ingou, kotxiak alde batera itxi eta musikara saltu ingou. Cindy Berbenaz, musika taldia. Ze talde da, ze musika estilo jorratzen dau, Cindy Berbenazek? Rock berbenero. Rock berbenero? Bai. Zaten da moren izenak. Urtiak daukon talde bada, eta zeuk saxofoia joten duzu bertan, ez da? Bai. Indala 2 urtero fitxauztien, da... Ziritzen horra bestitxoa joten, Zebeik, entzuten duzue? Musikie, Cindy Berbenaz, zeuketan duzue? Bai. Xabat, zeuk bai, porque gainera zeure haitxabe taldeko baterixa joli da, ez da? Bueno, bai. Jauztan asko beste. Jauztan asko. Beste musika talde batzuk guztagazu, beste estilo batzuk? Ez, beste estilo bat ez, baina ez dauko besti oso... Hola... Honek argi izaten zuen gauzak, Bai. Bueno, Cindy Berbenaz, taldekideak ez dakitz, ensaietako geraketa zaien, proiektun bat dakotzuen eskuartien. Bueno, oin Toribio joan da Mexikoa, denpora bateako, eta oin geldialdi xero egon bida. Baina ez dakik gero, supongo baietz, bueltauko garela, kontzertu eta... Eurak akordau die zeuria bai, eta bideotxo bat bialdu da bai. Bai, gogoratzen gare Aimar esatu genien, no? Aramaixotik gaitzela, hor erreka onduen hor tipoa eta borrainetan, ez dakiz zen hostia biliko zan? Tipotzarra, Tipotzarra. Terrible, chaval. Antzauen drakarra parkaute, da murrainetan, da, Sasofoien maleteruen. Hori, gaztia, zeuze joteo da sasofoie. Ba, etorri gureaz, ondo pasetan, da... Cindy Berbenazekin. Da, gureaz. Aramaixoko kauboiak honipe bai, ez da? Honebe, bai, artista galantak. Kauboi itxura horrekin, estenatokira be, holan urtez desarie? Bueno, batzutan bai, eruten bau sombrero eta, urteten ga, espektakula proba demuten. Eurak aproba veteranotxua bak, zeu gaztiena, adarra jotetzue? Bideoen bai, bideo egitzeko onak di eurak, baina gero, bueno, eurakin ondo moldaketan az. Eurek be bialdu eusko, nik uste ezauketan duzula, baina kantutxoa entzuten gabiltzena.
Ona da, Oso ona. Aspaldiko da kantue? Bueno, honek industrien, ez da segunetan, iztien iakin. Inteligentzia artifizialakin. Bai. Eta, bueno, barre batzu bota bagoan, abesti horrekin. Bueno, taldekide batentzako kantu bate sortzea, sekulako da. Zebe ja hori dominako zu, Zebe kastia saria, ez? Bueno, Inteligentzia artifiziala, Cindy Berbenas ez, baina, Xabatzuk, inezkero, iakin bakarrik talde hobia. Hori beti. Eta, ikusi txakotzu, Cindy Berbenas, zuzenekuetan. Bai, askotan. Azkenengo aldiz, Aramixon, usigen. Nik inoiz, Gaztetxe hakotzu, ez da? Nik inoiz, zatu zen arrasatera, bestela. Arrasatera? Bai, ez dut ikusi inoiz Cindy Berbenas. Zu gazti izata. Funny Beer, Funny Beer. Kontzertu batzu jodau hemen, bai, ni gustot. Bastante. Gaztetxeen gainera estreinakoz. Arameixon, bai. Lehenengoko kontzertua Cindy Berbenas. Ondo. Eso pa'l recuerdo, Joder. Bueno, ikusten duzu moruen, hemen, zirenia joten azten danien, jokue dator. Eta gurekin, izar dauku. Bueno, txalo bero bat izar. Zemaduz. Bueno, izar. Bueno. Jokua, torrena. Txui, kabiru denaz? Jokua itxera zatoz garkuan. Bai. Arra joteko apurtxo bat Aimarri eta arrasateko... Eta zuri bai, Niri, ba. Zemuruz daia zaila, beloki, Ondo, doie. Lotzatu eta apur bat, ez da? Bueno, Zu, beloki lotzatu Ni ez. Abetxu. Xabat apur bat bai, Baina akitu Zeda, ba? pintzian jolasa. Horrek izango die, debekatuta egongo diritzak, bale? Bai eta ez. Orduen, hemendik aurrera, saioa maitxu arte, bai eta ez esaten dugun bakoitzien, pintzau fango gare pasetan. Ulertu duzue? Bai. Alaxe. Hala. Alaxe, berak asko zuete. Vale. Eta bueno, Txarranaz ni jokuetan. lehen esan zuet, bideopodcast hau grabetan hasi aurretik, ez da, idaztiko bakoitzai anekdotatxo bat, zuen personalidadean inguruko zehose, eta hemen, tasa ederronen barruen daz, danak. Orduen, fango gare, banan, lehiruten, bai, papela, hemen dagoena, eta bat bita iruzaten dutenean, seinala ubiarko, aber zeinen uste dugun dala. Vale. Eta gero, depende historizia, fango gare, igual gure gozo kontau, segati dan hori, zelan pasauzan. Hasiko zaizu, gonbidatu? Vale, venga. Ara ba. Vale, eso. Vale, esan Vale, esan da. Vale. Bai esate madau, edo esate madau, aldatu bida. Zara bakarra, hori santosuna Esto oingoz. es amorra. Ez dut inoiz platano bat jan, beste platanoa jaten ikusteak ere naska ematen dit. Xabat, fijo. Xabat. Xabat, zuzare! Ez, xabat. Bueno, gauza bat. Ez badugu asmatzen, zein izan dan, ez dugu kontauko ondion, bale? Segatik, ze bestela ja bukeran, nire txandaldu orduko ni bakarrik geratuko naz. Vale. Orduen, zein uste dugu dara? 1, 2 eta 3. Xabat. Niko, xabat esaten dut. Ni? Xabat, zuzara! Hori dati dozuna. Ez dakit. Gaia etorri da beitu, Ez dakizu? Pintia. Aramaixo tropika, la camisetiak en el platano colore. Baina ezin da... Egisa bada... Baina ezin dut ez. Bai, Gero esango. A ber, baina hobeto da esatia, bera bada bai esan gozu. Ez bada esan elato lan, behi ez dugu esango zein izan dan, bale? Vale. Venga, horrengoa. Hori Ez dugu asertau, ez? Osa, bai bada, bai esan bieu. Zuzietan zaz norbaite bai esateko, Xabat, Zuzara. Zer, irakurriko? Bai, beira. Pelota partio baten... Letra txarra dauko, edo? Irakurtzeko beste batek, ez dut ulertzen A ez. Pelota partido baten, sonburue, ata nauen. Sombrerue. Sombrerue? Sonburue jartzen. Sonburue? Bai, ez? Aimar. Bueno, nik uste da. Harrapa uste zuen. Sonburue ze da? Sonburue. Sorbalda. Sonburue? Niko landiketatzen. Bai, aipa. Aramaixeko jergia da, zuei, landiketatzen Sonburue zuen esaten edo? zuen. Zorbaldi hai. Entzun dauket, baina nik ez. Nik entzun mari nauken. Zaren ni idea. Eta zelan pasazan hori, Pelota oso bat egin munutzen da, kasi sonburu elena bai hau, son peloti baino forma, así que... Ondo, azte buruan beba llego zare pelota partido bat. Ikusten. Honetan ja, ez zare bile jolaz. Como aficionado, bai. Eta bizi modu zorbalda? Oinundo. Bai, saxofoia jotzeko eta erabiltzen duzu. Bai, perfecto. Venga, pasako gare horrekora. Bai, perfecto. Aimar. Ostra, atento, mira, Hori zamina, igual zuetara kontratzen. Bi dordoka nituen, Pogba eta Iguan, eta eguzkitan atxitxarratu ziren. Odei. Odei, zuzare.
Esan bida edo ez da, esan bida. Bai bada, bai, eh? Ah, bai. Bai zara. Hala, Hala, hostia. eta zelan, paso zan hori? Eske, nauen kanpinean eta fanintzen piztinara. Eta itxi nauen dordokak hor eguzkitan. no? Txon, txiko tenta. Euse bat. Hori, fanintzen piztinara eta buelta honintzen ian sasen dordokak hor esiela mugiruten. Bai, Atxi kanpinera txarrauta. eruntxuzun dordokak. Bai. Vale. Eta- Osa, txakurreta bai, Askota bai. moruen. Eta eman zaztan iraitak una mala notizia. Eta txitxarroetaz ezen bila. Bai. Eta izenen zergatia, sugarritzezun izena, zai do, Bai, Pogba, del United. Ah, bai, Baren de la Juventus. Bai, publiko gauza bada. Rap bat dauket. Rap bat dauket. Zu Jartzen dago da. zurrapat? Ez dakit. Ike bezu zara. Hombre, bere ezin da izan, bere Yes. Ah, Eta odei bez, gu izen geike. Xabat. Belokik igual oko rapat, Bera izango no? da. Zuzara? Ez nani. Pintza. Xabat. Ez que esan duzu... Patxan! Ba, oia. Zin da raperua, gero, dana raperua, gero, igual rapea inbiarko da apur bat, ez? Bai, gero kanta emiko dago. Bai. Bide ordokan ituen, entzun dugu. Traktore atzetik jauzi nintzen 5 urterekin. Ah, vale, no. Ni nada. Aguru akusatu duzu. Ez zara zu? Bai. Ai, Hala, venga. Bai, jarri duzu. Eta, Izar? Txikitxutan. zan? Jauzi nintzen. Ostixa asko eta jauzi nintzen, baina ez gaten paso bezebez. Eta hori nibiltzen zare traktorien edo... Ez, ni nauen antxe lagunketan, eta behiratu zuen aitak atzea eta lurrien nauen. Sorpresa. A ver. Venga, aurrera. Eta hau da. Nire herriko taberna baten ingeles ez egin zidaten Erasmusekoa nintzelakoan. Bueno, nik ez da inbar bezako nagoen, pelirro izan da inbar, zurekin pasau leike. Peloki, Susara. Izeleik, Ba. Baliteke, litekeena. Kontau kuskuzu historixia. Bai, kontako txuet. Pintza, mesedez. Ibili begare goa atento, bestia, que Zaila, salatzen zaila da hau, bitz, Ba, bai, pasau gaten urtiak eta unibertsia gara isen, eta kamaeri ebe igualetan bertakue, baina. Eta eskaten inglesez, petzetan Erasmuseko ban nintzela, eta nire herri isen gainera. Pasau jan niri, bai. Eta, bai, Aramaixon? Aramaixon ez. Hombre, hori da, danok ezaunak. Gazteizen pasau gaten behin. Eta beste nun bantxe me pasau gat. Osa, girixa zare da pentsetia. Bai, niri pasau izen jat, eta gero, jaten bazara oporretan bebai segun hora, zoi zen, pasableke, bai, baina, zebre herri isen pasetia. Nire japa zabain dizuei. Igual behi urdinak Ez jat izuri. pasau inoiz. Keba, nire ez. Ui, argi zabitzoin, Bai, ez da bilauta. Vale, bueno, listo izar. Bai, hola, Politxe izen da, Zein izena galtzailea? Ai, txoin. Raperua? Zein A ver, izena si os eskuzu raperua, edo... Raperua? Izen zan lan baterako gelan, en plan, filosofia olimpiadak. Eta jendeak izan dokumentalak eta nik klase baten pentsagoen txarrap bat. Zan depresioa eta solamenari buruz. Eta kordez zare rapana? Izen zan indala 3 aste. Ba, ordu bere kanta bat rapa. Eta, bueno, grabo gauen, esan graziosua, esago zentzu asko esan kraia etxarra eta igo inauen. Igual telonero urrengoen, Mejores amigos era igo nauen. Cindy Berbenasekin. Kolaborazio bat, Cindy Berbenasekin. Aramaixo tropikaleko... Oin da momentu. Kiba. Ez. Ez duzkuzu kanta bier, satitxo bat. Ez. Bai. Venga. Igual gukin gotzugu beatbox atzetik. Hori badakitzu. Aibar, Ez dakit. ez zara llega horretara. Bueno, Bueno, ez Izar. kanta bier orduen nila banoie, bale? Ba, eskerrik asko, oso jolas politxa, zein izena galtzailea. Zin izan den galtzailea? Danok, ez dugu lako asertau Bai, danok. vale. Ba, oda ditzu galtzaile. Adibidez. A ver si geratzen da bukaeran pintziak, inkontak ustazu. Hori A ver da, si ekin bidaren hori da. probia gero. Pintziakin geraketan dena saio bukaeran, da galtzaile. Vale, jokuana, alde bat eraitxiko. Alaki, pues, eskerrik asko, agur. Venga, eskerrik asko. Venga, Txalo beroa. Baita. Bueno, anekdotatxua, kontaitxugu. Ez dakit ze galdetu, realixetan, edo Cindy Berbenasekin. Zer? Ah, Bai, pintzia, mesedez. Ixabat, txibato. Ez dakit zitena ze galdetu.
Ralixetako anekdota bat, ero Cindy Berbenaseko anekdota bat. O DJ. Ba, anekdota bat con el Toribio. Ez, Aimarrei. No, o DJ. DJ. O DJ, esto besan. Hori, DJ bai. Tiger, bai, bazara. Zenbat abizino, Bai. Dana guztetan jako. Bukatu inbida, estela esto binbier galdera, pues. Gazta binbio, pintzea eskenien. DJ Tiger, esan dugu. Tiger Brothers. Tiger Brothers. Bai. Eta, kuadriako bateaz, lagunen bateaz. Kuadriako bateaz, Asier del Campoaz, horri biltxenga. Baina Musika proba jarte. DJ Isaac daz, ifintzen da biena platuet eta, kriston, botoi pilloa manejata itxuzenak, eta ez datzuk die botoia ifini, musiki honek itxen da moruen, ez da, bere kantuak. Bai, gube hori itxen dugu. Orden hori eruen, playlist batin, Vale, gaberako, eta musiki jarri, bai. Dien profesionalak ez ga. Zelako kantuek, txumba, erromeriza kantuak. Danetik. Guri guztetan jakuna, eta eskaketan duzkuen abestiren bat, eta hori. Eta Cindy Berbenasekin, baukotzu anekdotaik? Ez. Nik daukot Radio Springen bat, ikusinen urten baten, ezinetela igoten aldapa batetik gora. Ostau jatzuen. Han, depositxuen. Hor se pasau jakun. San igoten kotxie. Bai, aberixan bat, kablema moztu jakun da sabien kotxie. Ezin igo. Bai, gainera bakarri bukatu ezu aldi bat, Aramaioko karreria. Bi aldiz guztot, bukatu dutela. Elmugaratu bi aldiz, eta gainontzekuetan zeatik ez? Da aberia mekanika. Aberixa mekanikoak. Hone kotxizarro. Bueno, baina, aiegetia izaten da helburua, ez da? Bai. Beste alditan beha oso ondo paso. Holan, sindiki kontzertu bat, dagutula holan, recuerdo oso politxa. Portugalea joan gitzen nien, Fatela Sonika, ez da holan festival bat izen zen, da, oso ondo paso gauenan. Osa, Portugalera, orduen, Euskal Herritxik urten zarie, eta Portugalera bakarriko? Bai, Portugalea. Gitzen? Ba, ojentia, jirak eta itxen dauena, eta ez dakit. Ez, gu jira ez, zimaz, urte jakun hori kontzartu eta joen gitzen, da, hori, niretako sorpresa bat izen zan, zan mendixen galdute gazi festival batan, eta gente bastante egon zan gaina. Ikusi dugu sarrerako bideoan, Aramaixon gainera Arabako patatie eukiko zue, eta tortillak preparetan ez dagoetzula kontrarixoik. Gainera, arginan hone programan begon zitzen, han be sukaldari lanetan, tortilla bat itxeko. Ze komeni da? Patata ona, Arabako izeteie, baserriko arrautzak, eta kipulie, botatie importanti da. Tortilla. Kipuliakin o kipula barik? Barik? Kipuliaz. Orduan, ez dakitzu jaten. Ni tipulakin bai. Eta holan, piper barik, ezebe barik? Kipuliaz. Kipulia, patatia eta arrautzia. Bai. Eta zelan, pajuen eukibida, patatia fuertein, pajuin. Hasian suave, gero fuerte, doretako apur bat, eta... Ez da gure truko ganak emun, Ez. Bakotxa bere truko gordein bida. Aramaixon orduen egurre. Bai, ja urten die ribel batzuk, gazte batzuk urten die kozinitaz. Bai. Aurtengo jaixetan behan, ongo zara, seguru, tortilla preparetan, ez da? Espero baietz. Espero, hane gotia. Zuek animetan, bera, ja? Bai? Zuek, bueno, ero gure botze zue kontrain, eta zeuekin bai tortilla eta obiein, hortxe. Hori. Bueno, izarfan jako, baina beste jokutxoa bebe gure otzuet bota maigainera. Kuitza azkarra, ingu, bale? Odei da Aimar, Ikebe eta Xabaten kontra. Ni botakot, eta alik eta azkarren, botoiai emun, eta zerta hau inbioso saiatu bintzat, bale? Zelan deitza jako txinan igogailuari? Estaz galdera errexo. Emun botoiai? Zer dine? Venga? Ez dago maten zezu. Tik-tak, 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 tik-tak. Zamurre da. Ya chiste mierda bat, seguramente. China txentxor o algo. Botoiai emunda! Jo, zamurre esan da. Zelan deketa jako txinan azten zoriai. Botoiai emunda. Vale. Venga, aurrera. Zela esate jako Amerikar estatu batuetan, agur. Agur zela esaten da. Goodbye. Agur.
Oso txarra di, ez da? Jode. Hola. Zergatik da liburutegia lekula saia. Genti irakurten dagoelako? Ez, liburuek ez dagoelako jurik egiten. Ba, hau da oso Zui zaila. pentsau biozuna, erantzun bat ez duzuen espero. Vale, Eta zertan vale, ingo zue. Zeiten dau txakur batek magua ikusten dagoenean. Kaka. Ez. Guau. Ondo! Bueno, zuei soiez irabazten, Fácil. Bai, batutz, Oso. Vale, batuz, bestiak nulo. Besteak ez da, bai. Zer du aurpegi bat, baina ez dago gorputzik. Bueno, nazi goratzen, Buru batek. Ez? Zer du aurpegi bat, baina ez du gorputzik. Pintza. Zetxe. Vale. Gerrik asko. Zer du? Ba, ni idea. Txampon batek. Zako, bai, deko biburu, oza, aurpegi bat, eta baina ez dago gorputzik. Zer behar da kandela bat pizteko? Sua. Zoen bera, Koloin zara, botu. Metxeru, ez dakit. Itzalitxe egoti, Bueno, garaipena zueina, baina ez duzu merezi asko, baina bueno. Ez duzu preguntau, ze musika, joten duzula proba danetik, baina lekuan arabera aldatzen faten zari ero, ez? Ez. Igual abesti barri sartzen, batzuk eintzen, ez dakit. Kontroleti be, badaukie preguntatxo bat, honek isilik egon die saioa jarraiketan, eta esaten daue, ea zelan, zeatik epitzen duzune ulia, tiger moduen ifinitxe. A ber, azaldu da noi, zer da hori. Bueno, eukinoen garai bat, leopardo moruen jarri nauen, ulien. Eta, ez dakit segatik jarri nauen. Eta hortiator, tiger, brother. Ez. Ez dakit. Modan egon bida, eta? Bai, nik ursi nauen bat, holan guro joeti. Bien. Bueno, Aimar, eskerrik asko, ikusiko txugu, estenatoki gainetan Cindy Berbenasekin, Tiger Brothers moruen, eta baitxa karreretan bebai, eskerrik asko Izarrei, eskerrik asko zuei, Arrasate institutuko ikaslioi, gustora egon zarie? Bai. Bai. Bai, esan dau? Saioa bukatzera. Vale. Bani jarrikot. Bueno, eskerrik asko gano editortziarren, eta urrengo saioen ikusiko elkar. Eta zuei etxeko ibe, urren arte.